jardunaldietarako hiru galdera planteatzen genituen ardatz moduan hasteko eta lehenengoa baizala zure ikuspuntuan edo zer behar dugun 21. mendean Donostia euskalduna izateko. Bi hauek dira niri lehendabiziko baldintza bezala delako euskararen erabilera ziurtatzeko jaso nituenak indar bereziarekin. Eta bada, 10-11 urteko aurrekin gehien lotzen dan baldintza aurroiek euskaraz egiteko orokorrean, ez eskolan bakarrik bezitan orokorrean, dala D ereduan ikasitakoak izatea. Eta 14-15 urtekoen artean aldagai nagusia euskararen erabilera gehien erabiltzeko, gehien lotzen dana da, eskolatik kanpo euskaraz egiten diren egonaldiak, ekitaldiak eta horretan parte har izatea. Egia da, eskolak neurri handi batean, berri neurri handi batean euskarazko gaitasuna nahikoa bermatzen diela, batzuei erraztasun gehiagorekin, gutxiagorekin, gutxienez ulermen maila nahikoa gehienei bermatzen die, baina oraindik nolabait eguneroko elkarbizitzan haien bi edo hiru hizkuntza dizkite eta haien ohiko harreman saretan bi hizkuntza erabiltzen dira, eguneroko elkarbizitzan hizkuntz aberastasun pertsonal hori eta hizkuntza aniztasun hori nora kudeatu horri buruz ez da balio horrekin hizkuntzan, eta hori da ikasi behar dutela, eta hizkuntz autu batzuk egiten, eta hizkuntz ohitura eta arau batzuk normalean bestelako edo alternatibo batzuk garatzen. Hortarako ere, nolabaiteko ereduak ere dutila. Helduon erantzukizuna ere badala ereduak ematea eta gu ere euskaraz aritzea horretan oso bat dator, baina kontziente izan behar dugu arrue ikerketan azaltzen da, eta beste 11 ikerketan azaltzen da, eta mapa soziolinguistikotan eta ikerketa soziolinguistikotan momentu honetan 15 urtetik berako gazteen artean 175 gutxi gora bera, eta 150 izan ditekeen egiruna, eta horietan erdia baino gehiago da etxean euskara ez daukana, beraz eskolan ikasituna. Horien etxeko eta familiako sare euskalduna utxaren urrengoa da. Helduek askotan zein erraz jotzen dugu geure artean erderara, eta gero umeari bitz, etorri maikia ez dakizen, eta gero bera. Eta hori, benetan, horrek nolako kaltea egiten duen, ez dakit benetan gurasoak jarraitzen diren. Aipatu duzu, helduekin gazteak ere azkenean eredu eta helduak eta dituztenean, eta helduekiko harremanak eta dituztenean hor askotan galtzen da euskaraz aritzeko ohitura edo? Euskaratu ditugu seme-alabak, baina ohitura jarraitzen. Oso gogorra da, nire adibidez ditut, 5 arreba eta gero 3 nahi. Eta danak euskaldunak gara. Baina arreba beren artean beti gazteleraz egiten dute eta nahiak beti euskaraz egiten dugu. Eta arrebak nahiakin gaudenean danok egiten dugu euskaraz. Zer gertatzen da, ze pasatzen da, ze ez dakiz zer, ez da ideologia, ez da politika, beste zerbait. Hori ez da Arantzazun esperientzia adibidez, Arantzazun danak egiten du gazteleraz, irakasle guztien dana ziren danak ikasi genuen beti gazteleraz, eta Gandiarekin eta Bilasantekin eta beti nik gazteleraz egin dut, inoiz okurritu eretzen egiten euskaraz egitea, eta baina hor gertatu zen fenomeno bat, eta nik horregatik uste dut hemen ere fenomeno bat igual gertatuko da, gazteetatik edo zarretatik, ez da inundik, baina gertatuko da igual, eta izan zen Kontzilio Vatikano bigarrena. Nola horrek Eliza aldetik izugarrizko garrantzia zuen eta lenguas vernakulas hori, herri mailako hizkuntza eta mezak eta sermoiak eta horrela. Orduan horrek hartu zuen izugarrizko indarra, eta hor zauden baita ere, maizua, zen Agirretxe eta Goitia teologian, eta ez da oso euskaldunak eta horrela. Eta gaur egunean,
inork ez du egiten, guk inork ez dugu egiten gure irakasleekin, baina ia hil da irakaslea, baina egiten genuen lagun guztiekin beti euskeraz egiten dugu, ez dago inolako dudarik. Nik pentsatzen dut, lehentasuna eman behar diogula, hemen dauden oso handi, amara berri egiten dugu horretan bakarrik, 10.000 euskaldun, daude, eta uste dut bagerako zer batean irakurri eta badela, bagera eta bodatuetan irakurri. Ordu, nik pentsatzen dut, Donostian, lehentasuna izan beharko luketela, euskararen normalizazioko politika batek izan beharko lukela gune handioietan, oso handioietan, eta hori dela gure erronkarik nagusiena, euskararen normalkuntza hemen Donostian erantesteko. Hori begiratu ordez, aipatu dituen babestu behar diren gune txikioi. Askotan gelditzen gara hori Paris bezala gure ingizuri nagustina, eta nik uste dute hori bezala uste dute esan dudan bezala garrantzitsuena dela dituen oso handioetan eta gure indarrak zehatzea, jartzea. Orain dela 50 edo 60 urte beste provintzia Espainiako provintziatik etorri zuten lan bila hemen. Eskondu, jubilazio, baina bere seme alabek. Euskaldunok dira, bai ala ez. Jaio hemen, baina euskaraz hitz egiten dute, denok ez. Hori adaptatu behar dezu. Non bizi zaren, adaptatu behar dezu. Naiz eta gauzak ematen duten oso zaila direla, eta momentuan, badirudi, hau eramango duenik ez dago, baina igual, haize berri batek, edo moda berri batek, edo gazteak ez dakiz zer hartu dutelako moda bat, edo nik uste esperantza badaudela, eta beste aldetikan, konklusio bezala esan nahiko nuke, ikaragarrizko borondatea eta gogoa behar dugula euskaldunok eranak.